Ikusten da, 2:23 daudela, Mari Jose, bestia Aitziber, 2:21, Jon eta Mikel. Jakinaraztizuet, oraindik nire bozkaketa falta dela, baina, hau esan baino lehenu, nire ikuspuntua botako dizuet. Ontziratziakin hasiko naiz. Eta nire ustez, ontziratzik txukunena Mari Josena izan da. Esperientzia notatu da. Mil esker. Errezetan arira, etxea eramango nun, zure amonan turroian errezeta. Agoz? Eta amaitzeko garrantzitsuena, produktua. Nire ustetan, produktuan, arriskatu duenak hobeto ibili dira. Alde batetik, zure kalabazin eta limoiana mundiala. Baina horren parekua, zure laranja eta jengibre duna. Zorionak, ala eta guztiz, danoi. Eta gaurko altza txapela saioaren irabazlea da... Aitziber Erraskin. Eskerrik asko guztiagatik, hemen dena gea irabazleak, eta zer gehiago esaten dut, ama. Ama ez, orain zu. Eskerrik asko guztiagatik, oso harro sentitzen naiz. Nire, txapela ez da nire, egia esan nire amarena da. Eta hau beregatik egin dut, bere produktua ondo babestu izanak ebai postazioa ematen dira. Eta esan dakoa, denak gehala irabazleak, denak artisaua gehala, eta mila esker guztioi. Oso ondo, zorionak.